Kaixo guztioi. Atal honetan sinadura digitalari buruz hitz egingo dugu. Lehenik eta behin, sinadura digitala zer den aipatuko dugu, ondoren zertarako balio duen edo nola lortu dezakegun. Eta azkenik, nola erabiltzen den ikasiko dugu adibide praktiko labur batekin. Sinadura digitala tresna kriptografiko bat da. Honi esker, agiri baten hartzaileak mezuaren sortzailea edo igorla identifikatzeko aukera izatez gain, sinatua izan denetik aldaketari jaso ez duela balioztatzen da. Zertarako balio du? Erabilera desberdinak dituen arren, hauek dira aipagarrienak. Lehenengoa, identitatea balioztatzeko. Erakunde publiko zein pribatu desberdinek, plataforma digitaletan, webunetan adibidez, gure izenan tramiteak egiteko aukera ematen digu. Eta sinadura digitalaren bidez, hori posible da, behan agertzen diren web orrialdeetan. Bestalde, badugu sinadura elektronikoa erabiltzeko aukera. Era honetan, agiri digitalak norberaren izenean sinatu eta izaera ofiziala izatez gain aldaketak egitea galarazten dugu. Aldaketaren bat egiten baldin bada, gure sinadura bertan bera gelditzen delako. Hau kontratuetarako erabiltzen da adibidez. Nola lortu dezaket nire sinadura digitala? Sinadura digitala kasu askotan euskarri fisikotan dator, txarteletan hain zuzen ere. Bai, nortasun agiri elektronikoan, DNI-ean, izenpe, osakidetza txartela, ona, guztio ditugu txartela hauek eskura. Nortasun agiri nazionalaren kasuan, 2006 urtea geroztik, ziurtagiria digitala txartel fisikoan bertan barneratzen da. Eta ordundik DNI izen hartu zuen. Bertan, bi ziurtagiri mota barneratzen ditu. Bat, sinadurako balio dena eta bestea identitatea, gure identitatea egiaztatzeko. Aipatuko dugu azkenik ere, DNI-aren azkenegoko bertsioak, 3. bertsioak hain zuzen, txipa izatez gain NFC teknologia erabiltzen duela irakurketa errezteko. Informazio gehiago beko esteka hortan duzue. Gomendio batzuk aipatuko ditugu nortasun agiriaren kasuan. Behin nortasun agiria atera genuen momentuan edo berriztu genuenean, pasaitz bat eman ziguten. Hau aldatu genuen edo paper baten emango ziguten. Hau ezagutza guztiz beharrezkoa da. Ez baldin badugu ezagutzen, lehenengo esteka hontan ditugu argibide desberdinak aldatu edo berria lortzeko. Eta bestalde, ziurtagiri digitalak 60 hilabeteko iraungitze data du. Hortaz, berriztu egin behar da 60 hilabetero. Naiz eta txartela iraungituta ez egon. Badugu izenpe txartela erabiltzeko aukera ere. Izenpe 2002 urtean eratutako sozietate anonimo bat da. Bertan Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundia bultzatuta txartela batera zuten bai enpresa zein pertsona fisikoentzat. Formatu fisikoa duen txartel honek ziurtagiri digitalak barnean hartzen ditu eta zifratuak daude. Eta DNI-aren funtzionamendu antzekoa du. Naiz eta euskal erakundetara mugatuagoa egon. Informazio gehiago izenpe.eus orrialdean izango duzuen. Nola erabiltzen da sinadura digitala? Lehenik eta behin 3 elementu beharko ditugu. Txartela, aurretik aipatu ditugun txartel horiek, irakurgailu elektronikoa, ero Android mugikorra ere posible da, NFC teknologiaren bidez, hori aurrera aipatuko dugu, eta 3. internetera konexioa duen ordenagailu bat beharko dugu. 2. urratsa, beharrezko aplikazio informatikoa gure ordenagiloa jaistea izango da. Horretarako, esteka hauetan dituzue, zeuen sistemara egokitzen den aplikazioa jaisteko baliabidea. Bai DNI-a, bai nortasun agiria, zein izenperen kasurako. 3. urratsa, aplikazio hori gure ordenagailun instalatu, eta irakurgailua konektatzea izango da. Irakurgailuan txartela, sinadura digitala duen txartela sartuko dugu, eta kasu hontan DNI-aren kasuan, nortasun agiriaren kasuan, posible da, esan bezala, Android mugikor bat erabiltza NFC bidez irakurgailu bezala funtzionateko. Horretarako, aplikazio berezi bat jaitsi behar da, hemen jartzen duen esteka hortan klikatuz lortuko duzuena. Behin txartela konektatuta dugula, nahi dugun webgunera sartuko gara, eta gure pasaitza sartu ondoren, tramite ezberdinak egin ditzakegu. Hau beto ulertzeko adibide txiki bat egingo dugu. Kasu hontan, euskadi.es webguneko nire karpetara sartuko gara. Zerbitzu hau Eusko Jaurlaritzak biztanle bakoitzaren
bakoitzaren esku jartzen duen postontzi digital bat da. Bertan, espedientea, jakinarazpena, ziurtagiriak eta ordainketak kudeatzeko balio digun baliabide bat dugu. Lehenengo urratsa bertara sartzeko, euskadi.eus webgunera joatea izango da eta nire karpeta ikonaren gainean klikatuko dugu. Bigarren urratsa, kuadro urdin barru hortan jartzen duen sartu nire karpeta botoian klikatuko dugu. Ondoren, izenpe zigioa duen leiho hau aterako zaigu eta bertan ziurtagiri digitalak aukeratuko dugu, hirugarren aukera alegia. Behin ziurtagiria onartuta eta txartela ondo baldin badaukago irakurgailuan sartuta, horrelako leiho bat agertuko zaigu, non gure datuak agertuko diren asunto deritzon zutabe hortan eta gure zenbaki batekin ere. Gorriz agertzen dira guztiz pertsonala direlako. Egiaztatu ondo daudela eta onartu sakatu leihoan. Azkenik, gure txarteleko pin zenbakia edo gakoa eskatuko digu. Gogoratu letra xeak eta larriak desberdintzen dituela eta 3 aukera ditugula nortasun agiriaren kasuan behintzat ondo sartzeko, bestela blokeatu egingo baita. Behin onartuta, listo, bagaude, kasu hontan, gure karpetan, euskadi.eus jartzen digun karpetan eta tramite desberdinak egin ditzakegu gure izenean. Prozesua oso antzekoa da webgune gehienetan. Eta kontuan izan, garrantzitsuena, irakurgailua eta txarteleko gakoa direla guztiak ondo funtziona izan. Besterik gabe, eskerrik asko eta erabilgarria izan dela espero dugu. Laster arte.